nator, geunden toki baten, izena dela Freshwater West, eta geunden surfeatzen toki hori. Eta iritsi ginen ikusi genuen egurrezko etxe txiki bat zelakoa. Eta aurreratu ginen eta kartela jartzen zuen, inglesez, jartzen zuen Seaweed Drying Hut. Eta itzulera da la casa de las algas, casa de secado de las algas. Historia da, material asko geneukan eta beti ditegu gustatzen, jonek publikatzen dituen errebistetan eta hola gauza batzuk. Baina zeuden oso gustora nola jartzen zian errebistetan eta gaina material asko ez da errebistetan azaltzen dena. Ez da surf radikalak, kompetiziokoa edo guk ditugu beste gauzatxo batzuk. Lifestyle asko gustatzen zaigu irudikatzea eta hola. Eta orduan pentsatu genuen hori blog baten jartzea ez. Oso modan dago blogarena eta gure itxura eman genion eta izena jartzerakoan izan genuen etxe hori eta horretik jarri genuen, la casa de las algas. ¡Arbu! ¡Esté sacando el vino y el queso al jardín! Never read Proust. Seems a little too long. Never used a hammer without somehow using it wrong. I've got time on my hands that I can't wash off. I'm guzzling vitamin C, but I can't shake this cough. Bezala, gustatzen eskigun gauzak, gustatzen egu pixka erakustia egitea da, adibidez fotografia gauza hain ikustea parte importantea da, da gustatzen egu, bakoitza askan inkitu dira fotografian inguruan, desarrollatzea, ezta? Jende batzu, adibidez lomokamarak erabiltzitue, beste batzu, ni gustatzen ezko negatiboa dira positiboa, askotan tekstura ezberdinak ematen ditulako. Gero beste lagun batzu, igual telefono behakin digitalakin ditu agazkiak, azkenean da pixka... Gustatzen zaigu termino bat asko representatzuna pixkat historia guzti honetan da do it yourself, no? Bakoitzak azkan erramitakin saiatu gauza originalak, ezberdinak, inkitu desarrollatzen da. Dana irikita dago. Bate fotografia analogikoa nahi du desarrollatu, bestiak tablak eskuz iteitu, baina fotografia ideik ez daka, orduan pixkat bakoitza bere. Batu zure horiez? Hau edek ez diago estrenat. Olatu honaz, olatu honaz. Sometime in the future tense, I hope to feel much safer. Put up an electric fence, then and only then. Fanzinean, asunto azkenean da pixka, gaur egun, mundu digitalakin, argazkiakin hori dana, momentu bat aiatzean, jende guztia azkat pila bat argazki, pila bat mega, ordena horian, hor bueltaka, erarpetzen da gona izateza, baina azkenean nik uste papelak dakala eskutan zoze ulitzia indar askoz gehiago dara. Orduan aiatu zen momentu hor, pentsatu hori dura, nahi genuna egiten egin hau dana pixkat soporte fisiko bat eda pasa,
eta kontatu genuen, Sebastiango fanzin bat, non bakoitzak bere espazio txikia daka, eta ez nahi intzazu bakoitzak nahi duen erara montatu, nahi duen erara diseinatu, batzuk argazkia pegatu zituen da eskuz idatzita jarri zuen testu txiki bat. Sun shines through the window. There's nothing I can do. I tried to be brooding and dark, but it all fell through. I made you wait such a long time. Salgasen jartzen duguna, ez dira beti bidaiak izaten, baina bidaiatzen dugunen ez gea joten surfeko toki idiliko eta surfeatza, baizik eta tokia berak deitzen gaituelako. Surfa egiteko aukera, saiatzen gea surfa egiteko aukera egotea, baina batez ere deitzen gaitun ideia da jendearekin harremana izateko. Eta toki oso ez ezagunak izatea ere, eta ezagunak baldin badira, beti saiatzen gara ematen beste ikuspuntu desberdin hori. Eta bueno, hori lehen komentatzen genuen bezala, surfa agian da bidaiaren 40%, beste 40% izan daiteke jendearekin harremana izatea, tokiak ezagutzea. Suertia dakala grupo honetan, beti planen bat proposatzen badezu, erantzuna beti da bai. Eta aiatzean momentu bat, nun igual, ez dakit, noletik komentatzen zu, bidai bat ingo dugu, ez dakit, iraia bukaeran. Eta oraindik jakin gabe noa jongo gehan, da esatizue bai. Ja, nola hain ondo pasatzen dugu, edozein plan egiten, jende asko igual zaio, pixka, igual ez dutenak bidaia enbeste organizatzen, baina biti esatizu, nerekin kontatu, nire erantzuna bai da igual zait. Jogun Islandia, Kadizea, Portugalea. Just for a day, just for an hour. Hori bai. Bai horixe, Hori bai. Little Padawan. Little Padawan. The One. The Two. The One deituko dago. The One. The Two, the Two. I hear the things you say, I read your mind and I understand. baby, the plans we made somehow got off the track. Maybe so, or we just forgot to plan. If it's true, I don't mind. There's a million other things that keep me up at night. Maybe it's not quite right, but we'll find out if it's true. The coast is never clear, Answers always beyond our reach. and though it's not my way, won't you help me try? Let's make jam and life gives us a peach. If it's true, I don't mind. there's a million other things that keep me up at night. Maybe it's not quite right, but we'll find out if De it's los abuelos siempre se te quedan muchas cosas. Pues esta es una de ellas. Es lo más guay que me ha enseñado mi abuelo, ¿eh? Caixó. Qué fuerte. Siempre que pidas una naranja, la cuenta la tienes que pedir así. La cuenta, por favor. Joder, hasta que no la saques, no, es que está con tu coño. try a little bit harder. I could try a little bit more. If we can
anything